Eskumen garaietatik ona, odolostu nahi izan duten herria, euskaldun lurralde, Nafargo darian aberria, katek batzen gaituzte, katez gaituzte lotuak, bide bazterrak korpuz bete zituzten, jontxoak gintari kolonoa, markatu ginela salduz, engainatu nahi gaituzte, odola dario lumaz, idatzitako historia, gara nobetzaren egaldiak, jarraituzte egin menuen bidea, erreindako borroka azia, gaurko eguretaraino loratu dira. Amaiurko gaztelu beltzetatik, sasiko gordelekuetara, belaunaldiz, belaunaldiko, irautza da matxina da, ezpatatasua, etxaiaren auka, zerua etxizkea mendetan zehar, eguzki aukatzen, diguten einean, boliek aurrera jarrai dezala, askatasunaren izenean, menpeko bihurtu gaituzte, odola darion lumaz, idatzitako